Argi, garbi eta ozen esan genuen erraustegirik ez. Usurbil eta Zubietan iaz egin genuen herri galdeketan. Behar ez dugulako, alferrikakoa delako. Ez dugu nahi erraustegirik, ez hemen eta ez inon. Alternatiba garbi, merke, osasuntzu eta iraunkorragoa badago Gipuzkoan eta martxan dago. Gipuzkoako 60 herri baino gehiagotan ari gara erakusten arduraz jokatuta ez dela ia zaborrik sortzen. Erraustegiarentzako ez dagola janik. Beraz, sobera daude obra guzti hauek. Gutxi batzuen poltsikoa berotzeko besterik ez dira. Gipuzkoan, oraindik, hiri hondakinekin arduragabe jokatzen ari diren beste udalerrientzat gure mezua argia da. Borondatzean oinarritzen den gaikako horniketa sistema daukatenentzat Donostia, Irun, Orereta, Andoain, Lasarte, Zarautz, Elgoibar, guzti horiei alegia, esaten diegu kutsatzea ez da eskubide bat. Hondakina gaika bereiztea herritar eta herri guztien bete behar da. Bai, hondakinak nahasita biltzea, gobernantza txarra izateaz gain kutsatzea da. Ondo egin daitekena gaizki egitea inmorala da. Auzoko herria kutsatzeko eskubidea izango balute bezala, ase espetakulo penagarria ari diran ematen. Itxura plantak egiten jarraitzeko garaia bukatu da. Ez gaituzue engainatuko, ez eta izorratuko ere. Erraustegiarentzako azpilanietan ari dira hemen. Ez daukate Usurbilgo udalaren baimenik, ez eta Zubietako herri batzarrarenik ere. Baina halata guztiz ere, herriaren diren bideak okupatu eta privatizatu dituzte. Gureak diren bide hauetatik pasatzea ere debekatuz. Hankapetik pasa nahi gaituzte. Ase ezina diren enpresa goze pasatuok. Baina ez dute lortuko. Arrazoiaren indarra ez daukanak, indarraren arrazoia behar izaten du. Eta horrela, etengabe ikusi ditugu hemen Donostiako udaltzainak eta ertzainak. Pentsa, argazkiak ateratzeagatik ere kontu eske aritu dira zer daukete eskutatzeko ba. Kontxako badiara begiratuz sinatzen ditu Zubietarako inposaketa diren udal baimenak Donostiako Goia alkate jaunak bere bulegoan. Errespetoa, parte hartzea, demokrazia, ez beti da ez, eta halako hitzekin ahoa betetzen zaio Goia jaunari. Baina praktika da hemen bakoitza bere lekuan jartzen duena. Behar ez diren azpiegiturak inposatuz, herritarron osasuna arriskuan jarriz, ingurumena kaltetuz, diru publikoa negozio pribatuen esku jarriz, horrela ari da jokatzen PNV, PSOE tandena Gipuzkoa Foru Aldunditik, PP eta Diario Baskoren laguntzarekin. Hemendik, dei egiten diegu herritarrei. Erabili ezazue guztiona den bide hau. Ingurumena kaltetuz, eta bide batez salatu egin protesta. Hemendik igarotzen zaroten bakoitzean, inposatu nahi diguten erraustegi kriminalaren aurka. Ez dute baimenik bide hau oinezkoei eta txirrindulariei izteko. Ezin digute ukatu hemendik pasatzea. Beraz, errepikatzen dugu, bide hau ahalik eta gehien erabili behar dugula. Oinez edo txirrindaz, horrela ere lana eragutziko diegu eta. Ez gaude geldirik, ez gara geldituko. Etengabe, jende andana pasatzea nahi dugu hemendik, libre ibili nahi dugu gure herrian. Hau ez dago konponduta. Arazo handi badauka Gipuzkoako erregimenak Zubietan. Erraustegeri lotu nahi gaituzte, kate lodi batez, 35 urterako, baina ez. Erraustegirik ez Zubietan eta ez inon. Muy bien.